Handara 5 urte izan zen nire lehenengo amodilua, hori joan arronen, eta egun baten neska bat etorri zan bereren guzinakin, eta primera bizta beretzako guztarrian nintzen, guzinei nire zenbaki eskauzi gen telefonokoa, hitzeiten hasi ginen, egun baten, Zumaian gelitu ginen, lehenengo alizor ikusteko elkarrekin, hortik aurreia zorgitu zen filina, enamoratu nintzen, baina ez duen asko dura. Bazaron hasi ginen eta nik urtarri nintzen. Oso gaizki bukago nuen, porque nik beste neska batetan enamoratu nintzen, eta hori, 2 hilabete eta irauntzun, baina 2 hilabete oso politikak, izugarrian niretzako bentzat, eta gero utzi ginen urte bete hon ginen itzin gabe, eta bueno, ya dena soluzionata hor, lagun bezala gode bat, musu bat,